Higidura harmoniko simpleari buruz egingo dugu hitz. Ikusiko dugu zer dan higidura harmoniko simplea, harin azalduko dugu zer dan hori, eta gero mugimendu hori edo higidura mota hori daukan partikula baten posizioa ezagutzeko erabiltzen den ekuazioa aztertuko dugu. Ikusiko dugu nondik datorren eta osagai bakoitza zer da. Zer da higidura harmoniko simplea? Demagun badagula partikula bat, oreka posizio baten eta bi maximoen artean mugitzen dena. Denbora zehatz batean egingo du mugimendu hau eta mugimendu hori errepikatuko du behin eta berriro. Izango da, higidura periodikoa eta izango da higidura osilakorra. Eta gainera, lehen goratze indar batek eragingo du mugimendu hori. Orduan, higidura harmoniko simple bat dugula esan dezake. Oso ondo. Higidura harmoniko simplea daukan partikula baten mugimendua azaltzeko ekuazio hau erabiltzen dugu, posizio ekuazioa. Hau baldin bada x ardatza, non kokatuta dagoen esaten digun ekuazioa hau da. Ekuazio honen osagaiak badira x elongazioa, metrotan ematen dana, honek esaten digun non dagoen kokatuta, a amplitudea bada elongazio maksimoa, askoskotan noraino igoko dan edo jaitsiko dan bere mugimenduan, pentsatu hemen malguki badugula gora eta bera. W, maiztasun angeluarra edo pultsazioa, hau izango da, gero ikusiko dugu mugimendu zirkular batean, zelako arintasunarekin aldatzen den angelua, periodoa zenbat denbora behar duen ziklo oso bat emateko, maiztasuna periodoaren kontrakoa, zenbatero gertatzen den zehozer, zenbat alditan gertatzen den zehozer denbora unitatean, hertzio bat zati segundo eta hasierako fasea edo desfasea non hasten den mugitzen. Hasten bada hemen mugitzen, desfasea 0 izango da, oreka puntuen hasi delako. Hasten bada hemen goian, pi erdi izango da, eta hemen hasten bada 3 pi erdi. Ikusiko dugu gero, trigonometriari esker ulertuko dugu guztia. Bukatzeko parte honekin, gogoratu, abiadura angeluarra badela, buelta oso bat emoteko, bipi behar duen denbora, abiadura angeluarra. Egiten den distantzia zati denbora, abiadura da. Zelako arintasunarekin ematen dituen bueltak, zelako arintasunarekin angelu hau 0-tik bipira doan. Eta orain ikusiko dugu nola lotu ditzakegun ardatz batean ematen diren mugimendu hauek mugimendu zirkularrarekin. Goazen horrekin.